Agurrak guztioi. Gaur Sam Lloyden lau ariketa egingo ditugu. Guztietan zuriaren txanda da, eta bi mugimenduetan mate eman behar du. Sam Lloyd konposatzaile estatubatuarra zen, eta mota guztietako denbora pasak egiten zituen, xake ariketak haien barne. Hain famatua zen, Puzzle King ezizenarekin ezagutzen zen. Ariketekin hasi baino lehen jakin ezazue bideoaren deskripzioan esteka bat duzuela lau ariketak dituen artxibo batera. Eta ariketa bakoitzaren erantzuna ikusi baino lehen pausatxo bat egingo dudala zuek bideoa eteteko eta ariketa egin ahal izateko. Hau esan da, has gaitezen lehenengo ariketarekin. Posizio honetan lehendabizi ikusten dut errege beltzak ez daukala mugitzeko laukirik, baina damaren xakeek ahalbidetzen diote errege beltzari ihes egitea. Beraz, Zuxpangen egongo da gakoa. Niretzat erantzuna aurkitzeko ideia nola eman mate beltzari hurrengo mugimenduan alfil ebi jokatzen badu izan zen. Niretzat argi zegoen nolabait dama G bat izan behar zuela erantzuna, eta dama hori babesuta egoteko era bakarra gazteluarekin dela. Eta gaztelua E bat mugi behar zela. Eta ulertu nuen hori erantzuna izan behar zuela errege beltzak jaten badu gaztelua mate D bin dela ikusi nuenean. Zein dira beltzak dituen beste aukerak? Erregeak ez doka beste mugimendurik. Eta alfilaren gainontzeko mugimenduak, alfila G2 izan ezik, dama G batekin erantzuten dira. Eta alfil G2, dama H laukin erantzuten da. Alfilak G-tik ihesa oztopatzen du, eta mate da. Hau agian pixka bat zailagoa da. Batez ere beltzak pieza gehiago dituelako eta erregeak lauki bat daukalako mugitzeko. Lehendabizi ikusi behar dugu xakeek ez dutela zer egiten. Zutabean zein lerroan errege alfilarekin babesten da eta ezin da mate eman hurrengo mugimenduan. Orduan, argi dago diagonal handian eman behar zaiola xake. Ze edozein lehenengo mugimenduari beltzak edozein pieza mugi dezake. Eta lerroan edo zutabean beti alfilarekin babestuko da. Horrela, dama batera iristen gea. Errege beltza mugitzen bada, orain, damak zaldia jaten du, eta mate ematen dio. Zaldia mugitzen bada, ageriko xake ematen dugu F7, eta hori mate da. Eta alfila mugitzen bada, orain ageriko xakea G6 da, eta hori ere mate da. Lauetatik hau politena iruditzen zait. Lehenengoan bezala errege beltzak ez daka mugimendurik, baina aurrekoan ez bezala, bere txanda izango balitz, errege itota izango zen. Beraz, lehendabizi lauki bat eman behar zaio. Pentsa dezakegu dama mugitzea, adibidez, dama H3. Baina G4 eta gero ez dago materik. Berdin gertatzen da gaztelua edo zaldia mugitzen badia. Erasotzeke uzten dituzten laukiak ezin dira berriro eraso. Beraz, erregea bakarrik falta zaigu, eta hor erantzuna topatzen dugu. Erregea F5. Ikusten duzuenean erregeak zaldia jaten badu dama D bat mate dela ohartzen zera hori erantzuna izan behar duela. Bakarrik falta zaigu gainontzeko mugimenduak konprobatzea. Eta beste bat dago, erregea D7, eta hori errege E5 politarekin erantzuten da. Beste, ageriko matea, erregea bi aldiz jarraian mugituta. Ariketa honek zaila dela ematen du. Zer, naiz eta errege beltzak mugimendurik ez izan, gaztelua oso boteretsua da, eta erregea babes dezake.
Nik erantzuna topatu nuen hurrengo galdera erantzuten lortu nuenean. Nondik eman bate gaztelua G7 mugitzen bada? Erantzuna H zutabea izan behar du. Dama H0 ezingo da mugitu, beraz H batetik izan beharko da, eta horretarako dama A8 mugitu behar da. Orain, jokaldi guztiak agertzen dira. Gazteluaren beste edozein mugimendu edo erregearen mugimendua dama G8rekin erantzuten da. Eta lehen esan dudan bezala, gaztelua G7 dama H batekin erantzuten da.